Kaixo denei ongitorriak gorko bideoa tutorialentzeko da izango da eta espero dut motza geratza. E, gaur komentatuko ditut, Twitchek jarri ditun gauza berriak, bale? Hau da Twitchen horria, bale, horri nagusia. Eta gestean balen bagea, ikusiko dugu hemen, klips destakados de komunidades más pequeñas Jartzen dula, bale? Eta hemen agertzen dira, E, ba, bueno, ba, ba gutxi dituzten, edo jarraitzaile gutxi dituzten e, komunitateen klipak. Nola sartzen da gure hor? Bueno, ba, gure hor sartzeko, Bideoestudiora goaz, bale? Bideoestudioan, klip e, atalera goaz, Ta, nik batzuk sartu ditut, ikusten dut da hemen, jartzen dula destacados. batzuk sartu ditut, orduan, adibidez, hau markatuko ez, eta ikusten dut ez. Hemen markatzen dutenean, hemen agartuko zait, e, destakar selekzionado jartzen du. Eta horri eman da, e, bialiko litzeteke, mm, bueno, horre, horrea sartzeko autaga izatera. Hau aparte, hemen ikusten da, vale? e, kanalaren profilean, kanala zuzenen ezagonen, orain nahi ez dago, obviamente, e, hemen agertzen da, bale? Agertzen da lehenengo, lehenengo e, lekuan. Orduan, sartzen balin bazate, e, kanal batera, eta, edo, adibidez, zuen kanalea sartzen balin bada norbait. Eta ez balin bazate zuzenean, agartuko dira e, klip e, hauek. Balin baitu jarrita, klaro. E, Nigo mendaten dizuet asko jartzea horrela, pues aukera gaiago gukiko dituzue, e, oiek ateratzeko edo jendeari oietakoren bat gustatzeko. Pentsatzen dut izango dela, em, ba, pixka bat, e, zuzenean ez haude, baina zure errolioa jakin nahi, ez? eta orduan, horrela, e, pues ezagutu ezaketela pixka bat, e, ba, ez, zendan zure errolioa. Gero, beste gauza bat. Habi ez, e, klip batean, klikatzen balin bat zuen berdin dizainetan, honetan. Hemen jartzen du editari kompartir klip. Personaje bakoitza da hobeagoa Bale, orduan. Hemen, agartzen dira bi e, karratu. Logikamente, honek izan bardu hau, eta honek hau. Ze, bueno, hau ezakit. Bai, zabaldu egiteke. Ah, uste nuen ez. Bueno, e, baina bai, hori ez. E, bat da, e, nolait aurpegi hartzeko, eta bestea da, e, eta bestea da jokua, edo, bueno, pantalla edo danalako hartzeko, ez? Ba, biak erabili daitezke bi, bi pertsonentzako ere, eh? baina bueno, pues adibidez hori. Eta orduan horrela, emango baino ke... Eskaze bakoitza da, obeagoa, fok, modu batera korritzeko, bale? Eta horrik ustean ez zue, e, egin daiteke e, honekin eman da, YouTubeko xe hortetara bializak ez zuen, orduan, ez zuen kanalean agartuko litzateke, TikTok balin bauka zuen, bializak zue, eta klipare deskargatu ezak hemen da horrenderizazioa, bueno, laro, oza, oi, laro, oia iristen, eta bukatzen denean deskargatu alko ez Eta agartuko litzeteke hemen behian, haber, hemen daukat e, e, baten bat, hau adibidez, eta hemen daukatzu hemen ikusi ezakezu eklipa hemen ematen, hemen ematen deskargatu ezakezuena. Bale, orduan, A, hemen egiten balin bat, hau, eta hemen egiten balin baet, Euski, ez du hartzen horren beste. Ba, bueno, indezaketor lako zerbait. Eta orduan agartuko litzateke alde batean mirai eta agartuko litzateke bestean ni. Eta orduan posa horrela egin daitezke klipak, e, osea, tiktokizatu egin daitezke klipak, edo egin daitezke e, klip horizontalak vertikal birtu superrazkar. Hori, oso, oso, oso simplea eta pentsatzen dut interesgarria la e, probatzeko. Gero, e, san da, e, hemen dikiten mora batera, ezakitzen batera, uste dut orain probetan daudela, bainon, ezakit noiz izango dan, orokorra, e, mm, Twitchek jarriko du e, Discovery Feed deituko duen zerbait, eta Discovery Feed horretan e, ikusi halko dia e, vertikal bihurtutako klipak, oza, albiez horrein egin detena, hau, e, e, ikusi halko dia horrela TikToken moduan, vale? baina e, bere dute asko gauza bat, eta e, TikTok zentratzen den bezala, e, zu, egoten e, e egiten denbora pila bat, beraiek zentratu nahi dute zuzenekotan, eta beraien helburua zuzenekoak e, potentziatzea orduan. Baliatuko dituzte hoiek, e, zuzenekoetara jende gehiago juteko. Osea, ezagutzeko, e, zuzenekoak egite ditun jendea, eta horrela, e, jende gehiagoren zuzenekoak ikusteko. Eta baita historiak ingo dituzte. Orduan, egon godi alaizter, he, klipak e, mugitzen, zuk aukeratutako klipak, destakadutako klipak, egon godean mugitzen, e, ba, beste jenden e, horri nagusian, e, gero, e, disko berifidearekin, egon goda, e, scroll egiteko aukera, e, bideo, bueno, klip ezberdinak, baino, vertikal bihurtuta, eta gero, historiak egon godean. E, denok dakigun bezala, edo behintzen Twitchen ibiltzen gehan ok dakigun bezala, Twitchen arazo ondina, em, disko oso zaila da, jende berri aurkitza oso zaila da, jende txikia aurkitza, eta hori guretzako e, Euskal Komunitatearen txako araz oso ondia. Orduan, agian, baliteke posible da, e, ba, aldaketa hauek e, egitea guri eta zagutzera emateko e, pues, aukera gehiago izatea. Baina, bueno, e, hori, Baina nahi nizuen pixka bat erakutsi, ze gauzein daitezken, ba, zuen kanale zagutzera eman nahi edo, e, jende gehiago iristeko kandela etxe batzuk jarri nahi Eta hori, esperet interesgarria iruditu izan, eta horrengo bidera